Eskerrak eman guztietela, odola eman duen nahi, eta odola ematen nahi diete. Hori, gero, udala ere bai, zetik lagundu iten dutelako. Eta ez da ikizan ez. Botara gabende, pero ellos beste izan dute. Bai. Jubilazioa gota deula, eta zerta, hori, alairiko festa azkineela izateko. Eta alaitasun handiak dira, akaideraretik pasatzeko alainak inbezazuela. Ospari zuen, bihotzetik.